Makillak ematen diogu aukera, modu diskretu batean esateko pertsona bat maite dezula, errekonozitzen dezula, baloratzen dezula. Eta niretzako hori da makilla, azkenean da maitasun adierazpen bat. Nik hasi nuen nahi gabe, zeren eta nik gaztetan, egia esan, ez naukan interesa handirik tailerrean, edo bat ere, baina gaztetan ere paga baino dirua gehiago eskatzen nioen aitari, aitak inbitatzen zidan niri tailerrera etortzea, lan egitea dirua irasteko. Eta udaretan eta etortzen nintzen, edo jaia nakoenean, ez beti, baina nizien behinkan, eta azkenean nahi gabe ikasi nuen ofizioa. Diruari esker ikasi nuen ofizioa, eta gero gustua poliki-poliki etorri da. Lana hasten da naturak egiten. Hau da, zuhaitzak behar du adar egoki bat egiteko, zuhaitzak behar ditu 12-15 urte. Bizpirondoa oso geldo hasten den landarea da, baina horrek oso egurra berezia daka emaitza bezala, zen eta egurra da oso dentzua, oso gogorra, baina aldi berean malgua, oso berezia dena, eta gero baita ere guk egiten dizkiogu ebaki batzuk azalean, eta gero zikatrizazioari esker egiten zaio relieve bat sortzen zaio, eta hori da, basoan egiten dugun lana. Behin tailerra ekartzen dugunean egur hori zuzentzen dugu eta sekatzen uzten dugu, eta nahiko periodo luzea behar du. Dolean 5-10 urte bitarteko denbora dauka. Zergaitikan, nahiz eta zuzendu, gero berriz okertzen dira eta berriro ere zuzendu behar ditugu, eta bere denbora behar dugu ondo sekatu eta zuzena gelditzeko. Behar du, denbora nahiko luzea. Prozesua da oso ancestrala ez den bezala. Dauka prozedura finko bat, garrantzitsuena da makilla bera, mizpirondotik atatzen dugun adar bat da. Basoan lan egiten duguna, adar hori lortzeko, marka batzuk egiten dizkiogula eta bar. Eta behin egurra lortzen dugunean, egur hori landu behar dugu zuzentzeko, azalak kentzeko eta bar. Eta gero osatzen gera buru belarri metaletan. Metal hauek lortzen ditugu xaflak, eta xafla horiek moztu, tolestu, soldatu, eta dena eskuz garatzen ditugu. Eta gero baita ere beste material bezala, larrua erabiltzen dugu baita ere, eskutokia makillarena larruzko tentzatu batez egiten dugu baita ere, eta gero pomoa adarrezkoa da, eskutokia, eta segitzen dugu lehengo prozedura. Horrek egiten du produktua berezia. Egiten dugula leheno egiten zen bezala, hau da, dena eskuz egina dagoela. Nik naiz artisaua, eta oso harro nago hortaz. Artisauak ez dugu zerbait berria egiten. Artisauak mantentzen dugu lehen egiten zen zerbait era berdinan, eta hori ez da askotan gutxi. Orduan, makillak diseinua beti da berdina, hau da, dauzkagu makilla tradizionalak aldatzen dena izan daiteke metalak, edo larruaren kolorea, edo pomoa adarrezkoa txikiago da handiagoa izan, baina berez diseinua beti da berdina. Personifikatzen den edo aldatzen den gauza bakarra izaten da inskripzioa. Inskripzioan da momentu emozionala, non zu jartzen duzu entrega egin behar diazun pertsonari zuk gustuko daukasun zerbait. Izan daiteke izena edo edozein gauza zu dakizula entregatu egin behar diazun pertsonantzako garrantzitsua dela. Aldizkarietan edo telebistan ikusten ditugunak pertsonaje ezagunak edo garrantzitsua dira, baina ez da bat ere horrela. Azkenean gure makilla herriaren makilla da, eta azkenean guk maite edo
apreziatzen dugun pertsonantzako egindako objektua da. Eta guk bereziki lan egiten dugu jendea ospetsua ez den jendeantzako. Oso garrantzitsua da biabilitate ekonomiko bat lortzeko, ez bakarrik romantizismoarekin bizi, baizik eta ekilibrio ona bilatzea. Azken finean egiten duguna da gure lana ahalik eta hoberen egitea, eta gero gaur egun teknologia berriak direla eta laguntza handia izaten ari gara gure lana edonon ezagurazteko edo lanean jarduteko. Gure bezero arruntena izaten da etxeko bezeroa, azkenean makila da errespetua adierazpen bat. Orduan oso ondo erabiltzen da jubilazioetan zure lana bukatzen duzu eta zure lankideak maite dizute eta makila eskaintzen dizute hori adierazteko. Zure aitonak 80 urte egiten ditu, ezkontza bat daukazu, seme bat graduatzen zaizu eskolan, edo daude mila horlako kasuistikak, bai? Gero daukagu kanpoko bezeroa. Esan dezakegu bezerorik garrantzitsuena bezero frantsesa dela, zeren eta Frantzian oso ezaguna den objektua ikurra da. Frantzian makila bien de interes kultural bat da, eta Frantzian oso produktu estimatua eta ezaguna da, eta orduan Frantzia bezero garrantzitsua da. Gaur egun ere euskal kulturatik kanpoko bezeroa asko daukagu, eta zergatik da, egiten dugulako egitazko artisau pieza bat. Eta jendea bada interesatua bastoi berezi bat izateko. Orduan, horrek egiten gaitu interesgarriak, eta gure bastoia, gure makila oso lan handiako eta prozedura bereziko bastoia da, eta interneti esker edonora iritsi gaitezke. Eta horrek ireki digu leiho oso garrantzitsu bat. Transmisioa egiteko, hurrengo belaunaldiak ikusi dute dela zerbait polita, ekonomikoki biablea, zetik romantizismoarekin ez gara bizi, eta sustengu instituzional ofizial bat daukagula. Azkenean artisautzak orokorrean ez daukagu, falta zaigun nik uste laguntza dela. Bai zertifikatu mailan, bai instituzio mailan errekonozimendu bat. Produktuari interesgarria izateko hurrengoentzako.